Bueno, Manuel, kaldereroa datozela herria. Bai, motel. Bai? Ze, Pues Hogeita hemen- hamabigarren urtea? Berez urtea, hogeita hamabi garrena urte. hogeita Bai, hamabi garrena. Gauza egin ditugun. Jode, bai, Hortik hartu. Bai, hoi ere. Eta jarraitu Bai, ditugu, hoize bai. Nola zuten da kalderero ohitura antolatzeko ideia, Astigarragan? Ba ez dakit historia genetikoa den zer den eta dena, baina ni goratzen naiz, txikitatikan juten nintzala, eta askotan bakarrik, Hernanira kaldereroak ikustea. Orduan garai hartan, zeuden hor laburu, Bai. Manuel Laburu eta zekaten tailer bat Galarretan, Bai. Etxeberria familia hijituak, Bai. eta dena, eta horiek ateratzen ziren, eta nentzako zen zerbait maravilloso. Eta gero nola, musika munduan nengoen pixka bat, tanborraren historiaekin eta dena sartuta eta dena, kaldereroen musika guztia sarri egina da. Bai. Eta orduan ni neukan, ez dakit, halako fijazio bat kaldereroekin, baina ez zedan behin ez bururatu, Bai. Astigarragan kaldereroak egitea. Baina bat, suertez, hor bat zegoen gure lagun bat, Nacho Suiza, eta Nacho zeukan historia hori, farandula mundu hortan zegoen Maripurtxil bezala eta dena, eta ni uste dut behaz, sartu zeion buruan, kaldereroak egitea. Eta orduan ni uste dut eitzen zula Zipotzako juntarekin, orduan hor zeuden mujiktarrak, Patxi Mujika eta konpainiak ere bai, odolean daramate historia bat. Ijituak. Bai, benetan baino Hijitos, gainean, kaldun, sutsuak. kriston hori da. Eta nolabait, hortikan sortu zen, pero karo, lehenengo urtea, zerotikan, ere, eta hostia, hau zer da. Importanteena entzako izan zen, Donostikoa Zurriola ikastolakoa. Bai, Zurriola ikastolakoak, Zergatikan zan uste dut, garai hartan lehenengo konpartza euskeraz egiten zuena. Bai. Aurregin, emakumegin Bai. eta jende guztiarekin. Osea, Horretan mistoa bi sortu ezana, baino lehen, Donostin. Zurriolako konpartza hori, Groseko konpartza, azkenean uste dut gaur egunean hola ditzen da, Groseko konpartza. Bai, nartxua du ere, bai. Izan Zurriolan ateatakoa, eta ez dakit nola, jarri nintzen harremanetan, eta aia jo nintzen, ensaioak ikustea eta dena. Osea, que hasierako kantak, praktikamente gehienak euskeraz. Hori da, hasieratik. Bai, hasieratik, Astigarraga konpartza beti euskera zin genuen. Eta izan zen, Groseko konpartza. Zen askok ziren bakarrik Donostikoa oendikan, oso rola oso markatua. 2000 urtea sartuta... oendikan Hernani uste du bakarrik gizuna bat atzen zirela, Bai. eta Donostian ite kuento, Donostian fijo, bakarrik gizuna. Eta hemen guztiz modu naturalean, misto egin zen, inongo trabari gabe. Bai, eta ni uste dut horregatikan hor kriston arrakazta izan zula. Zergatikan parte hartzen nagusia emakumena. Hori da. Eta hori ikusten da. Potentea. Hoxe. Baina, eta ze evoluzioan, aipatu ditugu, hogeita hamabigarrena izan daitekela pandemia tartea dagoela, ze evoluzioa izan ditu konpartzak? Gora bera asko, personajean aldatu, talde handia du gutxiago izan, nolako evoluzioa? Bueno, oso orokorki oso antzeko izan da, Porque historia da, ni uste dut, ja lehenengo urtean, benetan kriston lana egin zan, kriston esfortzua, benetan sinisteko posible zala eta kriston konpartzateatzeko. Eta ni uste dut, ja lehenengo urtean, ja, konpartza zeukan kompleto. Osea, eguneko egun, konpartza horrek eskatzen duena, dena hortzegoen. Jende aldatzen joan da, pertsonaiak edo ez, erregina eta hori dena ez? Hori da. Bai, ez da? Hori da. Bai, erreginen kasuan adibidez, beti joku horrekin, gizonak izatea nola azkenean inauteri bada, karnabala da. Eta hasieratik esan genuen, ondo abestu beharko da, musika ondo entzun, ez dakiz eta dena. Baina, inauteria den ez da dena, hori xarma ez du galdu behar.
eta benetan hasieratik lortu genuen, hori izatea, bere montaje guztiarekin. Osea, gurdiak, bere hartza, bere dantzaria, konpartza bera, aurrak, txaranga... Calderon taldea, nola, ze personajeak egituratzen dute, nagusiki? Aipatu duzu erregina, aipatu duzu damak, nola diran egitura hori? Bai, bueno, orden badago... Azkenean konpartza egiten du, eta lehen urtean horren gurenak ez debate egon zan, no? Osea, pertsona batzuk, eta nire uste dut horre importantea da hori aipatzea egituen papera historia honetan. Zegatikan, jende batzu hartzen dute mofa bezala, nolabait, egia da, nolabait, etnia bat, herri bat, desitxuratzen nolabait. Eta todo lo contrario, osea, Sarriegi lortu zuena honekin izan zen, esatea, hemen dago etnia bat, herri bat, urtero mugitzen dana, beharrez, eta beak hori egin zunean, musika hori egin zunean, letras hori ikusten da, egin zuen, respeto guztiarekin, eta hijituren begira, no? Orduan azkenian, izan zen, irudikatzea nolabait, migrazioa egiten zuten nian neguan, osea, iparraldetik etortzen ziren nian hegoaldera, nolabait, nola zan migrazio hori. Eta migrazio izan gurdiak, karruak, karo, garai hartan, zaldiakin, obilekin, inkluso baten bat gizona bera tiraka. Xelebre zan bere hartza dantzaria hor egotia eta dena, eta nola, koinziditzen zen negua inauteriakin eta dena, irudikatzea beraien nolabait, egituak etortzia, Hungariarrak etortzia, egualdera eta dena, bere bizitza egiten, bere lan egitea. Lanbidea egiten. Lapikoa eta dena konpontzea. Guri laguntzera, azken finean herritarra, garaia hortan, pentsaz importantia zen, zu lapiko badaukazu, etxe bakoitzean, baserri bakoitzean bi egongo ziren, eta hori zulatuta egonda, horko babarrunak eta horren hori lana goraipatu. Eta gero alaitasuna, ez da? Denontzako oso nabarmena da, kaldereotako alaitasuna, ez? Eta doinua. Bai, nentzako izugarria da, musika hori jokatzen duen papera izugarria da. Oso erakargarria da, ditzen du jendea segidan implikatzen datu dena, eta gero jakitzea nola moldatu bai erritmoa, musikarekin, hori harmoni guzti hori oso importantea da. Musikoak beraiek ere, beraientzat Gazteluko Kaldera oso berezia dira. Horiek ere urte asko daramate. Hor daude musikoa daramazkitena hasieratik. Komprometituak. Bai. Fijo, Horregatikan ere dataldetikan ibiltzen gea beti jokatzen. Aipatu ditugu personaiak, Ingudina, Hartza Domagoria edo hortan zuzendari lanetan ibilizea urtero. Bai, beti izu... Bai, hombre, hasiera batian, zerotik hasten ginen, jendia kantak ikazioa zituen, ritmoak eraman, konpaginazioa txaranga musika eta korurarekin, oza, konpartzarekin. Hombre, hasiera batian, bai. Iristen da gero momentu bat, ja, nun dena oso ondo juten dana, eta ja, egia zan, oain azkeneko urtetan, nire dana ez da oso handia. Hasiera batean bai eskatzen zuen, eta egia zen hemen ensaio oso politak egin ziren, ikastolakin ere harmanetan jarri ginen aurrak ere atea zien dantza bat ikasi zuten, orduan urte batzu izan dira espektakulo oso landuta eta oso politia. Parte hartzea kristona da, inoiz baino handiagoa, Astiara herria asko handitu da, eta jende asko ikusi duenean
konparsa hor dagoela, pues, hor guztian parte hartzen nahi dute, eta lan zaien askotan izaten dira hor guztiak kontrolatzea, porque, claro, goxokia banatzen dira, denok harrapatu nahi dut. Hor, bataz beste, 150 persona izaten zate? Hor, azkeneko urtetan, bai, pandemia eta gero, azkeneko 2 urtetan, bai, 22, eta aurten 24 izango na, hori inguruan, 200 inguruan, bai. Presidentzen Raimundo Sarriegiren kanta direla, eta zein da zuretzak Kalderotako musikarik aipagarriena? Hombre, azteko, desde luego, Sarriegi nentzako da, dola personaje bezala, nentzako, Kalderon personaje da Sarriegi. Ez egon, baina hor dago, nola bai izateko. Zegatea, berak egindako musika horren inguruan da kristona. Bai kale jira, bai mazurka, bai konparsa, bai dantza, bai kantu ere, bai kapela begirata dena. Baina nentzako kantu hungariarra izugarria da, izugarria da. Bai, nentzako gainean, abesten dugu, idima batean ez dugu ezer ulertzen zer esaten dugu, pero azkenian da dei bat nolabait jendeai da nentzako el Nabucco de la música, pues bai, kanta hungariarra oso berezia da. Hasiera oso indartsua daka, eta dena, eta gero musikalki da, dena nazten dugu. Daka elementu batzuk nun nazten dira ingudea, sartaileekin, musikarekin, ritmo aldatzen du, zeharo, baina hasiera oso indartsua. Hori da, gitar bero. Zeremonioso da, Bai, kantaz oso zugarria. Nola baloratzen duzun herritarrak jartzen duten ilusioa eta konpromisa honetan? Hombre, asko baloratzen da. Ni egia zan, jende laguntzei gabe eta jende gehien bat, jendearen parte hartze gabe, pues segurazki bi Kalderoak hori egongo zian, ja, lotan berriro, baina jarraitzen badira dazkenian. Baina, Kalderon tan aritutako lagun asko dituzu segurazki buruan, ez? Lehengurtian ere gainera omenaldi moduan ere izenioten, ez? Partaide askoei aipatu ditugulak persona batzuk eta importanten, ez? Hori kontuan hartzen dituzuela. Bai, beti kontutan eduki dugu hori, no? Normalian, bitu aurten egia zen, ez geha eta plateatu ez dakite. Aurten? Uste dut izan da urte libratu. Bai, no? Hori da. Eta egurra ikuti beharko dugu da. Porque, karo, pandemia eta gero, justu lehen urtean lagunei omenalditxoa. Eta egia zen, hori da. Eta lehen esan duzuna Maripurtxi, lazi ginen zoritxarrez, Nacho hil zan. Jende asko erori da. Eta Pepe, Sorondo, Lizardikoa, Isiro, Luken ere, Luken bera, Josemi, Pitorreo, hostia. Egia da, Rocky bere garaian, kide Kaldero asko jundia bidean gelditzen, zoritzarrez, baina bitu. Aber, amazazpi arte, deno jarritzen geha. Bueno, baina, zer elkarrizketa egin dugun, eta maila bat emateko, zure eginkizunari ekingo diogu, helduko diogu. Aber, iragartzen dugun aurtengo Kalderero herrian. Altxo baiet. Eta egin dezagun. Gure... Aber... Geta Bernat, not geta Bernat. Aupa, Astiarrako Kaldereroa! Aupa! Aupa! Roba, Astiarra! Lan bat arte! Hoxe!